Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about geography. Gaurko honetan unibertsoa baino zarrago den gauza bati buruz hitz egitera goaz. Norbera besteak, baino hobea, azkarragoa, ederragoa, indartsuagoa, agertzeko joera, errealitateak dionaren gainetik. Edo bintzat errealitatea oztopo izan gabe. Alegia propagandaz. Baina ez edo zelango propagandaz. Kasuntan propaganda estelarraz, propaganda mugari gabeko propagandaz, edo derrial propaganda yankiaz. Bai, hori da. Eta hortarako aitzakia da, Artemis bigarrenaren misioa. Egia da, ja inor gutxik hitz egiten duela, ez? Artemis bigarrenari buruz, baina duela aste batzuk besterik ez zegoen komunikabide guztietan. Besterik ez zegoen. Eta, hola, lurrean gertatzen den guztia aztu eta izarretara begira jarri gintuen NASAren misioak, eta, zuk esan duzun bezala, propaganda, distrakzio propaganda bikaina eginez, ze batzuk behintzat erori ginen. Hortan, ez da? Zuzeneko kanal bat zeukan YouTubeen, Bai. eta ni pixka bat, gehiago izan zen korrikako zuzeneko emanaldiak sortutako benpekotasuna, ez? Hori, pixka da, abstinentzia sindromea edo Claro. sendatzeko. Korrika edo NASA. Hori da, bai. Eta, propaganda emisio hortan, ez? Zientzia kontuak ere uste aztertu dituztela, hola? Uste baiet. Tarteka, aprobetxatu dutela hortarako. Baino... Bizirik itzuli dira, bintzat, ez? Hori da, bai. Saldu digute, adibidez, Artemis bigarrenari esker mendetako misterio bat argitu dela. Kristona. Eta da, ilargiaren arpegi ezkutua ikusi ahal izan dugu azkenean. Txatarra, gainera. Bai. Pikorrez betetako arpegi zurbil. Ikusten denaren oso antzekoa. Bai, hori da. Bai. Eta gainera ez dute esan, edo ez dute beste aipatu behintzat, Txinatar Espazio Agentziak 2019an misio bat bidali zuela ilargiaren alde ilunera, eta 7 urtez, lanen ari dela han, eta adibidez laginak hartu eta lurrera bidaltzen dituela, eta kotoiazi bat ere erein omen dute. Ara, Bai. kotoia, Bai. Edo beste adibide bat, Indiako espaziontzi bat ilargiko egopolora iritsi zela 2023ko abuztuan. Gaua eder dago aizea gogor lehioan, izarrak dantzatako plazarak alboan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan. La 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 Bueno, erraz esan duzu, baina askorentzat agian buruan boom txiki bat egin dio. India eta espazientziak. Bai. Indiak bere espazio agentzia dauka, Europak ere bai, ESA, eta Europa ez dut aipatu, kasu honetan, Europako agentziak oraingoz behintzat ilargirako misiorik ere ez daukalako. Baina, hori da, zuk esaten zuna ez, askok ez dute hori ezagutzen, azkenean bere burua saltzen duena NASA eta Estatu Batuak direlako ez, eta aspaldi jo dute Estatu Batuek bere burua espazioko lasterketaren irabazletzat, ez? Hala, jaina. Baina, tarteka, titula berritzeko aleginak egiten dituzte, alegin hau bezala, ez? Eta hortarako ingo duguna da ikusi orain, nolabaiteko espazioko lasterketa horren laburpena edo ingo dugu. Definizioa esango dugu, lehenik.
espazioko lasterketa, espazioa esploratzeko norgehiagoka izan zen, Ameriketako Estatu Batuek eta Sobietar Errepublika Sozialisten Batasuna lehiakide izan zituena, eta gutxi gora bera, 1957-tik 1965-era ofizialki behintzat iraun zuena. Azkenean da gerra hotzaren beste atal bat, gainera garapen militarrari oso lotuta, egon zen hasieratik, ez? Eta pixka bat mugarri nagusiak edo errepasatuko ditugu, mugarri nagusi batzu behintzat, eta esan dugu, lehenengo data 1957 dela, urte hartan, Sovietarrak izan zirelako satelite artifizial bat, Sputnik lehenengoa, Klasiko bat, Sputnik bat, orbitan jartzea lortu zuten lehenak, beraz, bat eta huts. Irabazten goaz. Bai, zoazu. Ni ez naiz bustiko. Vale. Vale, Yankee. Dati Yankee. Urte berdinean, Sputnik 2 satelitean Sobietarrek lehen ugaztuna bidali zuten espaziora. Bidali zuten, baina ez zuten ekarri. Biziri bintzat ez zuten ekarri, laika, gaixoa. Beste klasiko bat. Bai. Horrekin bi eta huts. Kostite zaite, puntu hori, bai, markatzea. 0,5. Bai, bueno, Brenda, bi eta huts, jarriko dugu. Handi bi urtea, 1959an, Sobietarrek bidalitako zunda bat lehenengo zilargira iritsi zen. Bai, hori gola da, Bai, 3 eta huts. Bai. Eta 1961an, Vostok bat, ontzi Sobietarraren barruan, Yuri Gagarin orbitan sartu zen lehenengo kosmonauta izan zen, 4 eta huts, hori ere... Vostok lot da huts. Bai, bide hontan ja futbolea ez tenisera goaz eta set garbi bat irazteko moduan. Izen klasikoak utzi dituzten, osea, Sputnik, Laika eta Garin. Bai. Bai, Vostok ez hainbeste. Ez, hori, ja... Vostoku berekin, Bai. Ez gu Vostok, bai. Baina, gero, 1969ko uztailaren 20an, Apollo 11. Ilargira itxi zen, eta Neil Armstrongek ilargia zapaldu zuen lehenengoz. Blue moon, you saw me standing alone, without a dream in my heart, without a love of my own. Blue moon, you knew just what I was there for. You heard me say. Bai, ilargia zapatzea puntu pilo bat balio menditu. Eta aurreko guztia ezabatu zuen, eta orduan garaile extraofizialki behintzat Estatu Batuak izan ziren. Ze ofizialki lehia berdinketan amaitu zela esan dezakegu, ze 1965an Apollo Soyuz misio bateratua adostu zuten, eta hor amaitu omen zen lehia hori. Hortan aposik eskoak elduta, hostiak habilita gero, ez? Bai, imaginatu ze gastu den, gainera, aipatu ditugun mugarrietako beren batean, 23 eguneko diferentzia egon zen. Sobietarra lehenengo iritsi eta uste zundarekin zela. Eta handikan 23 egunetara Estatu Batuak. Hori, gastu bikoitza eta lehentasunak ere ez dakit, esplorazio zientifikoa izan beharrean, beste batzuk ziren, ez? Horren bezala, ez? Hauekin komunikatuta geratu, Artemisekoekin komunikatuta geratu dien tarte hortan, perfectamente erabilia zuten txinatarrek jarritako satelitea. Bai. Horti dagoela eta horren bitartez komunikatu. Baina ez. Baina hori ez egiteagatik, pues nahiago zuten arriskoan jarri misioa bera. Baina hori ez da esan behar, azkenean hori ez. 1965 aurrea, Sobietarrak orduan eta gaur egun munduko espazio agentzia guztiak elkarrekin eta modu osagarrian lan egiten dute, ez? Lehiakide edo arerio izan ordez, esan dugun bezala teorian behintzat, ze praktikan Estatu Batuek beti gainetik geratu behar dute, beti irabazi behar dute, eta horretan garrantzia handia dauka egiten duzunak, lortzen duzunak alde batetik, baina nik uste eta agian gehiago garrantzia handiagoa daukala egin duzun hori nola saltzen duzun, ez? Salmenta. Eta horren adibide bat jarriko dugu,
ze esan dugu espazioko lehia, lehen bidaia Yuri Gagarinek egin zuela, 71 eta 79an Neil Armstrongek ilargia zapaldu zuela, eta hoi diala lehia espazialaren mugarri nagusiak, ez? Baina tartean, gutxi gogoratzen dugun beste mugarri badago, aipatu ez dudana, zerrendan, eta da 1975ko martxoan, Alexei Leonov astronauta sovietarrak espazioko lehen paseoa egin zuela. 5 ontzitik irten eta 12 minutu eta 9 segundu zibilizen ibili edo flotatu edo egin zuen espazioan. Paseo, pausurik ez dakit. Ez dakit. Emanote zuen. Bai, bueno. Igeri, gehiago. Bai, igeri, bai. Igeri keta espaziala. Hori da. Eta denok daukagu gogoan, Armstrongek bota zuen esaldia, ez? Gutxi gora bera, pauso txiki bat gizaki batentzat, jauzi ikaragarria gizadiarentzat. Baina Leonovek ere bere esaldia utzi zuen, eta onik lurreratu eta gero esan zuen, ondar ale bat bezala sentitu naiz, ez? Hau da, Estatu Batuek ja handitasuna saldu zuten, ez? Esaldi horren bidez, hau da, ez? Txikitek gaundira, eta sobietarrek aldiz, txikitasuna, ez? Ze txiki sentitzen zen espazioan, ez? Bueno, eta esango nuke Gagarin izan zala, oen ez nago erabat ziur, baina hango, Errusiako edo Sovietar Batasuneko astronauta batek bai izan zuela, hangoian egon naizte ez dut jainkorik ikusi. Hori da. Hori ere handitasunaren aurkako aldarrikapena da. Bai, kontua da, Sovietar Batasuna komunista zela, ez? Ez zegoen lehia komertzialik, ez? Estatu Batu kapitalistetan bezala. Eta ez dakit inoiz ikusi duzuen YouTubeen olako bideoak badaude, Sovietar Batasuneko garaiko iragarkiak, telebistako iragarkiak. YouTubeen daude, ikusten badituzue, oso ondo ikusten da, hori lehiarik ez dagoenean, ez? Nola saltzen dan? Bai, saltzeko beharrik ez daukazunean, ez? Iragarki batzu dira informatiboak, baina oso informatiboak, badago bat adibidez bizarra mozteko makina batena, praktikamente iragarkian, gaina oso luzeak izaten dira, iragarkiak, eta esplikatzen dizu nola montatu zure makina propioa. Prospektua irakurtzen dizute. Eta besteak dira imaginazio hutsa, benetan artelanak dira, bai. Pixkat, batzuk badirudi buñuelek zuzendu dituela. Bueno, ikusi berko da baten bat. Bai, bueno, kontua da, nik uste eta Artemis bigarrenarekin ere, misio horrekin hori ere egin dutela, ez? Hau da, txinatarrek edo indiarrek, baina asko zobeto saldu dutela egindakoa, ez? Eta esan dugu, baita ere, ez dugu esan, baina egia da misio tripulatua dela Artemis bigarrena, Indiakoa eta Txinakoa ez, eta horrek ere pixka bat, ez, publizitatean propaganda egiten laguntzen duela, ez? Androcentrismo edo hori da, bai. Eta gainera, ez, Artemis bigarreneko astronautek ez dakit Nutella, ez, pote bat flotatzen azaltzen badute, hor daukazu propaganda eta publizitatea bat egin da. Dana militarrak, bide batez? Hori da, bai. Ez dago beste biderik, gero ikusiko dugu ez dagoela beste biderik astronauta izateko. Bai. NASAko astronauta izateko behintzat, ez dakit zenbateraino datu dituzten arauak. Kontua da, laburpenean ere ez dugula aipatu beste mugarri bat, ez delakoain garrantzitsua, baina aipatu nahi dut, da 1972ko otsailaren 20an Mercury Atlas 6 suziria jaurti zutela espazioa, eta John Glenn astronauta Friendship 7 kapsularen barruan, ez, zeraman, suziri horrek, eta lurraren inguruan 3 orbita egin zituen, eta hala, hori lortzen zuen lehen estatu batuarra izan zen. Ez lehena, esan dugu, Yuri Gagarinek hori lortu zuela, ez espaziora irten zelen aldia, maizik eta urren urtean, bai, German Titov rekin batera, hori ez, orbita bintzat ez dakizen bat egin zuten, baina egin zuten. Esan behar da ere hori bi pertsonek tripulatutako lehen bidaia ere izan zela, eta John Glenn atera dut, ze aurrerago aipatuko dugu bere izena berriro. Ground control to Major Tom. 7, 6,
Commencing countdown, engines on. 3, 2, check ignition, and may God's love be with you. This is ground control to Major Tom. You've really made the grade, and the papers want to know whose shirts you wear. Now it's time to leave the capsule if you dare. Eta deno jakin dugu ere, Artemis bigarrenak ontzi horrek emakume bat, eraman duela barruan, Kristina Koch. Nik ez dakate zer personaki bere kontra, baina azela taman duten horrekin, Ta beltza. Ta beltz bat. Ah, bai, gizon beltz bat, bai. Izan da pakosoa, ez? Eraman emakume bat eta beltz bat, argazkirako. Tik guztiak. Ia danak. Bai, ia danak emanez, bai. Minutu eta erdiko albiste batean entzun nuen, Koch dela, ez? Kristina Koch dela, ilargiaren inguruan bideatzen duen lehen emakumea. Eta orain arte lurretik gehien urrundu dena ere bai. Osea, gizonek urrunen bidea duten emakumea dela. Bai. Azken 50 urteetan ilargirako bidaia batean parte hartu duen lehen emakumea ere bai. Bai. Eta gainera NASAko berdintasunezko lehen promozioaren parte da. Hor, nabardura batzuk bat, egia dira, oiedanak, ez? Baina, zekaro, azken 50 urtean ilargira bidaia batean parte hartu duen lehen, orain dela 40 urte, 40 urte betetzen dira, Challengerren istriputik, hor gainera bi emakume zijoazten, eta bat zibila gainera irakaslea zena, baina hori, ez dakiz ergatik, horren propaganda, eta horren ez dute horren berri da. Hori da, bai. Eta bestea, NASAko berdintasunezko lehen promozioa zer den oso ondo ez dakit. Gizon eta emakume kopuru bera dituen promozioa baldima da, ez dakit, baina ontzi hortan iruta batekoa da proportzioa. Bai. Eta esan behar dugu emakumeen parte hartzari dagokionez, NASA ez daukala arro egoteko motiborik, edo ez dukela izan behar behintzat. Iraganera begiratuz gero, behintzat, ez. Eta ze egia da nasan emakumeek hasieratik ezkuturloko lana egin dutela, lana handia gainera. Ilargiari buruzko aurreko podcast batean Margaret Hamilton aipatu genuen, ez? Apollo 11 ontziko softwarea garatu zuen emakumea. Ilargia zapatzeko ezinbestekoa izan zena, ze gainera arazo bat izan zuten, eta software hori esker konponduela izan zuten justo lurreratu esan behar nuen, baino ilargiratu baino lehen. Eta duela 10 urte, Hidden Figures izeneko pelikula bat, 2006ko pelikula bat izan zen, eta horre film horrek kontatzen zuen, hainbat emakume beltzen kalkuluak funtsezkoak izan zirela misioaren arrakastan. Eta beltzak aipatu ditugula, eta zuk ere aipatu duzu ez, misio honetan beltz bat dagoela, nik interneten, bilatzailean, galdetu nuen ea zeintzen lehen astronauta beltza, ez? Espazioa bidaiatzen zuen lehen beltza. Eta nik eskatu gabe adimen artifizialak eman zian erantzuna, Stuart Bluford Jr., espazioa bidaiatu zuen lehen afroamerikarra izan zen, 1983ko abuztuaren 30ean Challenger transbordadorean. Hori eta ni dudan datua. Ez, eta baina bilaketa sakonagoa. Hori ez nahi ilargira jun. Hori da. Ilargira joan gabe, baina bilaketa sakona eginez, aurkituko dugu, 3 urte lehenago, 1980ko irailaren 18an, Arnaldo Tamayo Mendez, hori bai dela askorentzat, astronauta beltza, espaziora joan zela, Soyuz 38 Sobietarontzian, eta norbaitek esango du bai, baina agian, beltza galdetuta inglesez adibidez, ez? Nola ez den zuzena politikoki, igual,
bez afroamerikarra, ez? Erantzun du, baina Eta nangoa da ba. kubatarra, afroa eta amerikarra zen, Afrikar jatorrikoa eta amerikarra. Hondik eta okerragoa da beste bertsio hori, Bai. Horregatik ez dago aitzakiarik, eta da beste, ez, froga bat, ez, nola funtzionatzen duen Estatu Batutako propagandak, Eta adimen artifiziala. espazioan ere bai, ez? Eta adimen artifiziala. Eta adimen artifizialak, zalantzari gabe, bai. Baina, ipatu ditugun emakume horiek, ez, bai Margaret Hamilton eta bai matematikari, emakumezko matematikari beltzoiek, ez dira espazioko lasterketan edo, espazioko konkistan, ez da hitz hori ere, bueno, haiek gustoko dute. Bai. Aritutako emakume bakarrak, ze esan behar dago, 1949an hasi zela NASA astronautak trebatzen. Baina, danak gizonezkoak ziren, 7 gizonezko trebatzen hasi zen, Mercury 7, Mercury 7, ez? Mercuryko 7ak edo, esan zieten, eta programa hortarako ikerlari batek, William Randolph Lovelace bigarrenak, izen, Bai, arrunta. Bai. Pentsatu zuen emakumeak egokiagoak izan zitezkela espaziora joateko. Ontsuin. Txikiagoak eta harinagoak izanik, ez? Eldu ondo aulkiari. Hori da. Osea, emakumeak oroar txikiagoak eta harinagoa dira, erregai gutxiago beharko zen haiek espaziora bidaltzeko, pisua eta tokia espazioa oso garrantzitsua zen, garai hartan, ez? Maldatzen zaete espazio gutxiagorekin. Bai, eta janari gutxiagorekin. Claro. Ze, gutxiago jan hori dugure, bai. Eta irutu zaion, egokia izan zitekela emakumeak programa espazialean sartzea, eta ala FLAT, FLAT, gutxi gora bera, lehen emakumezko astronauta trebatuak izeneko programa jarri zuen abian, extraofizialki, zekerora Mercury 13 edo Mercury 13 esan zieten emakume horiei, baina ziren sekula NASAko Mercury programako parte izan. Eta hartu zituzten, hori, FLAT programa hori abian jartzeko, hegaldietan 1000 ordutik gorako esperientzia zuten 20 emakumezko. Eta horiei egin zizkieten, Mercury 7eko 7 gizonezkoi egindako proba berdin-berdinak. Eta zenbat gainditu zuten, 13. Bai, 7 gizonek eta 13 emakumek. Eta nik uste merezi dula 13en izena esateak, gaizki pronunziatuko ditudan arren. Bueno. Myrtle Kagel, Jerry Cobb, Janet Dietrich, Marion Dietrich, Wally Funk, Sarah Gorelik, Jane Hart, Jean Hickson, Ria Harrell, Jean Nora Stambow, Irene Leverton, Jerry Sloan eta Bernice Steedman. Bueno. Hemen behitzak gogoratu ditugu, porque beste inorestan gogoratzen. 13 emakumeitaz. Kontua da, 1972ko uztailean, emakume horiek Mercury programa ofizialki sartzeko eskarea egin zutela, eta erantzuna agerraldi, prentsaurreko moduko batean eman zuten, NASAko ordezkari batek, George Lowe izenekoak, John Glenn, lehen aipatu dugun heroi, ez? Amerikarrau. Eta Scott Carpenter beste astronauta batek, ez? Eta erantzun zuten, emakumeek ez dituztela astronauta izateko derrigorrezko baldintzak betetzen, eta ala zen, ingeniaritza titulua, denek bazukaten 13ek, eta jet militarretako pilotu gradua behar zuten. Ja. Kontua da, hegazkin komertzialetan, esan dugu, 1000 ordutik gorako esperientzia zeukatela, baina jet militarretan ez, zergatik garai hartan emakumek debekatuta zeukatelako aire armadako eskoletan ikastea. Eta azkenean, hori, hegaldi zibiletan zeukaten esperientzia guzti horrek, ez ziren zertarako balio izan. Osea, hiltzeko asmoa duten hegazkinetan ibili ezean, ezin duzu espaziora joan. Perfecto, Bai. Ze garbi. Bai, esan dugu, hasieratik militar, ez, azken karapel militarrari oso lotuta egon dela, ez, espazioko lasterketa. Gerora, John Glennek, gure heroiak, berak aitortu zuen, esan zuen, eremu honetan emakumerik izatea gure ordena sozialaren ispilu da. Hau da, gizartean gertatzen zela NASA barruan ere bai, horrekin pixka bat ez, justifikatzen zuen. Eta aldera bez. Bai. Ze, hola ematen dugu, zingo dugu guk, ez? Bai. Claro, baina gero beak aitortu zuen,
etzeukala ingenieria titulurik berak, John Glennek berak, Vale. eta programan hala ere onartu zutela. Bai, Bere bi arrazoiengatik. bai, hori da. Bai. Eta gainera, hori, emakumeek egindako alegin guzti hau, nasak zapuztu zuena, horren ondoren, urrengo urtean, emakume bat espaziora iritsi zen. Valentina Tereshkova. Bai, sovietarra. Like some baby Barbarella with the stars as her umbrella. She asked me if I'd like to magnetize. Do I have to go start trekking? 'Cause it's you I should be checking. So she leaves a female with her cosmic eyes. Oh, now she's just a cosmic girl. Oh, yeah. From another galaxy. My heart's in zero gravity. She's from a cosmic world. 1963ko ekainaren 16an abiatu zen, Bostok 6 Valentina Tereshkova, eta 58 orbita osatu zituen lurraren inguruan. Esan behar da, aurreko urtean, John Glennek 3 baino ez zitula osatu. Ze pringao, Hori da. Eta gaina bakarka joan zen, ez? Eta hasieran egia esan misioak bakarkakoa ziren gehienak. Eta bakarka misio bat egin duen lehen emakumea, eta azkena izan da, ze bakarra izan da orain arte behintzat. Alare 58 itzuli, ja pixka zan, Bai. Zer? 3? Ja, pixka eta arrokeria. 35 zijoan esan zen, venga, beste 16. Eta ez dakit orbitan hundik pasako zen, baina igual esatu batuen gainetik pasako zen. 1997ko artikulu batean, hausia esan zuen Tereshkovak, irakurriko dizuet. Emakume batek beti emakume izaten jarraitu behar duela uste dut. Eta emakumetasuna ez dagoela harengandik kanpo. Era berean, zinez uste dut, emakume batek zientziaren edo kulturaren eremuan edo beste edozein arlotan egindako lan batek ere ez duela gatazkarik sortuko bere lehengo misio zoragarriarekin. Maitatzea, maitatua izatea, eta amatasunaren zoriontasunangatik irrikaz egotea. Tereshkova, Aitzitik, haren bizitzako bi alderdi horiek ezin hobeto osa daitezke. Baina. Kontziliazioaren ikuspegi berezia Oso. zeukan. Ez gera orainkerian eroriko, egia da, ez garai hortan diskurso horrek ez duela, ez, gaur egun ez, esaten duena esaten. Eta bere meritua... Baina, esaten du. Bai, hori da, esaten du. Eta baina meritua aitortu beharko diogu behintzat bere espazioko karreran. Hori bai. Bai, ze espazioko karreraz gain, karrera politiko paroa ere izan zuen Tereshkovak, bai sovietar garaian, baita perestroikaren ondoren ere, eta Putinekin harreman ona duela irakurri dut. Esaten nun ba. Bai. Ikusten zitzaion ja, alegato hortan. Atea kontuak, ba hori, nondik di joan Tereshkovaren, ez? Ibilbidea lurrean, planetan. Kontua da, Tereshkova 2013an, 76 urte zituela, bai, 89 urte ditu gaur egun. Eskaera neko berezi bat egin zuela, eta Martera joateko voluntario modura aurkeztu zuen bere burua, itzultzeko aukerarik gabeko misio batean izan da ere. Bitu bera, Bai. Eta nahi iruditzen zait, amaiera polita astronauta batentzat, ez? Bueno, ja. Baina agian amaiera politagoa politikari batentzat, ez? Eta nik uste bere ereduari jarraitu eta beste politikari askok ere Martera itzulerari gabeko bidaia batean joan daitezkela. Bueno, zerrenda osatzen hasiko bagina. Bai. Ez dakit transbordador espazial bat nahikoa izango izateken. Euskal Herritik hasita nila zerrenda majo badakat, Bai. Bueno, a ver, apuntatzen diren astronauta izatera. Astronauta, trompeta flauta. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide.